Kaixo txorien egunon bariku heldu da, Zigoriturrita. Heldu da. Eta horrekin, nik erresta goxo bat prestatukot asteburuai hasiera emoteko. Eta izango die, ikusten badituzu lan osagaiak, tarteka, izango die txerri masail batzuk, hemen txerri masaiak, azenarioa, tipula, irina, ardaua, baina gero ja, azten basara gehiago aztertzen, dauzko bebai jengibrea, koko esnea, kurria, arroz basmatia bebai, beraz izango da agutxi bat desberdina. Hau da, biteliren ikutu asiatikoa, nabari da, hemen, eta horrekin, txerri masaia zuek gehienok etxean jango zen ituzten, eta denoi gustatzen zaizkiu, baina, hemen daukazu beste era bat, eta benetan aldatzen dela, Bai, ikusiko zuet da, ontsa botako zuet errezeta, zera, betikua bezain erresa. Aragia kanpotik kozinauko zu bizixan eta gorde. Kasola berian gurina eta olixoakin, jengibria, azenarioa, tipula eta apioa ondo txikituta kozinauko gorritu arte. Gero botako irina, buelta batzuk eman, eta ardo txurixakin bustiko. Zu bizian kozinauko alkola urruntzeko, eta jarraian kurria bota, aragia gehitu eta 45 minutuan kozinatu. Bitxartian basmati arroza prestatuko, eta aragisa prest dauenean, koko esnea gehitxuko, 5 minutuan kozinauko, eta saltza birrindu egingo. Gero arrozakin zerbitzatuko, eta barrura. Beraz, koko esnea ez du bukaeraraino be botako. Esnea edari vegetala. Zorrotzazten gara, zirati? A ber, gauzak arkitu behar dira, bestela, a ber. Uste dut kokoa, uste dut, ez da hitz. Baina uste dut kokoa dela edari bakarra aljakona esnea deitu, ez? Kokoa naero, almendrana, bietako bati uste dut vegetaletatik deitu alzitzaion. Uste dut kokoa dela, baina... Ez da gendik, ikusi izan dut, behintzat kutxan, hauen berdinan, jartzen dau esnea dela. Eta hau, zer da, hori trinko-trinkoa dana, esnea koko... Hau da, koiariakin hartu da eta testuria daukana. Ze badauz esne batzu, likidu hauak dienak, eta honek badauka. Oin, ez dakit osagaietan izango dan koko eta ura, edo aukiko ditun batzuk xantana, goma eta aukitzen daue. Bere hori osagaietan eta ikusi. Zuzikor galdera bat. Zezara geixau. Holan, aragisa gorritzekoa bere hortan edo irinetik pasata. Bere hortan. Bere hortan? Bai, bietara egin izan dut, berdin zait. Egia esan, ez, gehien bat, ez dakit, zu bizian jarri eskero, eta holan, gatzez da piperbeltzez ondua, batzuk ez dute piperbeltzez tala gota ber, zer reiten dela, nik hori, ez dakit, ez diot, beti izan dut horrela, eta ezin dut esan, zaporean aritzen dela horre zaporea, baina, oin, holan, esaten da honek, puristak ero oso holan dela, esaten dabe, piperbeltzez botatzeko, gero ale batzuk hor bota, ero hori. Eta irinana, lehengotak, ez da egin, naiz oso irin salia holan aragi gixatu eta egiten duanean, ero bustana eta eskolan egiten genuen, Eta hainbat errezetetan agertzen da horrela, eta beste batzuetan gabe. Nik ez ikintzearren eta irina zer dabiltzearren, etxean ez dute egiten. Nik neuk etxerako, bintzat ez dute egiten. Nik ointxe besta ez dut ingo, segero irina gehitxuko tolan koiarakada bat, kosinatzen gabizenean. Saltzia doitzeko eta gero. Hori da, ontxe, olixua bero-bero dauela, engau bakarrik, gorritu bat eman, ez? Gero bukatuko die, saltzian kosinauta, holan, sumotelian, ertainean, aukiko ditugu, denbora luzez, baina momentuz nahi ditugu bakarrik gorritu. Osondo. Orduan, honek, barrura, zabituko jaldanak. Bai, perfektoa. Eta gero kanporatuko ditugu ona, barazkixak, osondo. Bakarrik kozinatuz. Nik lapiko azkarrean egiten badut, nik normalean 25 minutu uzten ditut, eta gero bera bakarrik horri bai, ez dut altzatzen tapa, tutua ero lurruna atera dadin, eta lehena oztutzeko, baina 25 minutu bat lapiko azkarrean einjak egoten dira, bakizu, tamaino nara. Behianak ordea, behianak, lodia badira, gehiago tardatzen du, aragi ere gogorragoa da, eta gero, betikoa, nik egun batean tokatu zitzaidan, oi askoakin gertatzen dana. Hemengo baserriko oi asko bat hartzen badu, azke da bilen eta, hori labean, horrek behar du, denbora gehiago beste oi asko zuria baino. Eta nik gertatu zitzaidan, hemengo lagun baten txerria azke ibiltzen zana, eta hor, beti, danak txerriak uste dute, oso nahi mali, lasaia, goxoa, eta guk etxian izan genitun bi, izan zila Iberiar arrasakoak, eta egunero pasiatzen ateatzen dituen, ardiei koska egiten zieten, txakurrekin jolastu burrukan,
biurriak, okerra die, txarritak madaletxia dauki. Eta, bueno... Eta hori aragixan igarten da. Ez, igartzen da, ibiltzen badie. Ibiltzen dienak, ibiltzen badie, eta asketa goten badie, txerri horien aragia gogorra da. Eta nik, egia da, nik ez da horrek erokoska iteko garaian zerbait gogorragoa erokoska iten zuten baina txerri masai horiek denborak gehiago izan behar izan dituen kozinatzen. Niri gustatzen jat, txerri masaiak asko gustatzen zaizkit, eta nik daukot oitxuria, da behintzat holan bigun jartzeko, eta nik lapiko askarrean 45 minutu uste ditut, gero ikusiko zu. Eta zu normalian eitzen baitut, hau da, holan kasola baten, ordu terdi 2 ordu. Txerrianak? Bai. Daitzen die bigunak ikusiko zu gero. Bai, seguru bigunak geratzen diela. Sardexka batekin holan, atalatzen die, oso goxuak. Berez, honek, eina ditugu. Eta ontsa, aragixak utzi dauen arrasto honekin, olixua hemen badaukau, botako txau apurtxo bat geixau eta gurinakin, eingo barazkixak erregozi. Nik normalian tradizionalak itxe itxudanean, gainera justo oindala 2 aste bukaera initxun lagun batentzako, niretzako, baina gero lagun batentzako bai. Eta initxun tradizionalak hau da. Tipula, asenarioa, nik piperra botatzen jatet. Baina gaurkuan izango denez apurtxo bat hori Asia aldera jota, berakatza biharrian, botako txau, jengibrea. Beitu, jengibrean ez dut. Apioak bai emototza holan beste lurrin bat. Eta, holaxe. Eta apiana, bakizut, batzuk apioa da, baita beste barazki bat, jendea oso aldekoa da, ero beste batzuk ikusi ere ezin duten agin, orduan, betikoa. Animatzen mazate probatzen, aurrena, surtoi txikitxo bat punta bat bota jozue, apioak Patrik esan duena, zaporea bai ematen du, orduan, hasieran danakin, hobeto neurrian, da ero, espeziak eta kurria, nahi duzuela erzeta probatu, eta kurria erabili behar duzuela, neurrian bota pixka lehengo, eta gero, nahi bauzue, gehitu. Nik etxean kurri asko erailtzen dut, eta salorea eta labean deiten duanean da, eta gure txikiek eta gustatzen zaie, umei eta jaten dute, eta kurrian zaporea, oi askoa kurriera da, tolako egin ditu danean. Atxegina da. Eta gero ikusi, gustatu zaie. Botako zau koiaraka bakarrik, eta hau izango da, ez dakit, 4 pertsonan dako edo, lan bitxerri masai larrosakin bakotzan dako. Ez dala txerri masaiak, txerriananik pertsona bakoitzako, segun zer da, betikoa, zenba zarrera, nik, harakina, lehengunean afaria, eta esan nian, zaraki daukazu ondo. Berdin zaite, bustan, behi masaiak, zer daukazu ona, txuleta, eta, txuleta dekarri diate, behiana ondutakoa dago, bikain zigor. Txuleta, eta gero, baina ze jan behar duzue, ze izaten bada, ensalada sarrera moduan jan behar duzue, eta ero txuleta, orduen txuleta batzu behar dira. Baina guk, 2 sarrera izan genituen, gero makaiagoa bai, 2 eratara, bilpil eta bizkaitarrera, eta ero txuleta. Orduen, pixka finxagoa, ero gutxiago. Orduen, txuletiak egisa da, aldozula sobratzen bagatzu, urrengo egunerako gorde, edo ez kosina ubarik, gurote esan. Txuleta sobratu, noi sobratzen da txuleta? Ez, baina gurote esan, igual zeo zein bihar badozu, aldozu esan behitxu, zati hau gaurko, eta beste zatixa bixarko. Baina txerri masaiak hori daukate ona, ez? Naiz eta asko egin, beti sobratzen badabe, olako tapertxo baten gorde, alda izostu, oskaiuan gorde urrengo egunerako, niriko bakitzu itxen dutela beti saltza asko, sobratzen dana, gainera gero gelatina daukan espila bat, hori garatzen daulan flan bat izango bazan bezala, eta gero hori gustatzen galdengo gunean adibidezin nitxun, olako zainzuri fresko batzuk, eta beti txeitxu, arrautza gozixakin, eta hori, olixuak, galdengo gunean botan utzin bebai, horrek, txerri masaien saltzia holan gainetik, brutala. Nik egia da, hemen egin aldituzue, ITB nahieran sartzen bazete, urte hasieran genituen, txerri masaiat betetako Gernikako piperrak, gero tempunan frigitu genituelak, horrek, piper bete batzuk, normalak, hartu, pikillo piper batzuk, bete egin dituzu horrekin, egin aldituzue mamortu eta kroketa batzuk egin aldituzue horrekin, lasaina bat intezakezue, nahi duzuena, orduan, honek saltza kontuak eta olakoak oso atsegina dira, nahi dut esan, sobratu aldea, txuleta bat, egin da badao, nahi eta nahi ez janin behar da, eta jenti egia da, txuleta jaten duenean, nahiz eta lepo egon, beti egoten da norbait, ezurrari ematen diona, gaina, daude,
gure kuadrian da bat eso, bai, ezurra da oberena, oso ondo, bai, ezurra ematen dio berari, zu jan ezurra lasai, guk aldamenean daukan aragi guztia, guk emango dio. Ezurra da oberena, aragia jan ondore. Nire teoria da, egia da, ezurrean itxatzita dagoen atal hori zoragarria dela. Baina aurrena, nire emaidazu aragi pixat, jan aragia, eta gero, ja ezurrei emango diot, gozea badukat, emango izko biaje pare bat lan flauta jotzen erozaten dana, filarmonika. Zure teoria. Bueno, kokoa itzein aipatuta, koko kontua ekarri izkizuet, hor, izena, Vasco da Gama Portugaldarraren tripulazioak ero izena koko beraie jarri zioten, azkenean, bakizuet dauzka, bizulotzo, 3 dauzka. Eta ematen du, hori, iea bezala, eta koko portugalda hori, xoamorro erolako bat hortik omen datorrela esaten da, gero berezitasuna moduan... Horrek umiei beldurra emoteko da esaten zotzen, kokoa dator. Bueno, berezitasun moduan dago, esaten da, koko fruitu batek, horren normalean itxasonduan hauten dira, itxasora bueltaka joaten da, 4.500 kilometro baino gehiago inal dituela itxasotik, gero 110 egun gutxi ora era, eta gero koko ale hori, koko fruitu hori, jateko moduan daola, eta gehiago iristen dan ondartzara gero lurrean bukatzen badu, ernamuindu aldala, eta hortik beste palmera bat atara, eta, koko zuaitza. Gero, kokoak, bakizue, danetarako erabiltzen da. Kokotik atatzen du aragia. Atatzen du barruko ura. Esnea. Ura. Ura. Hori edarixak eta edarixak. Zulatu iten da, eta hori eran iten dana, eta ura dana. Gero, olakoak dala azkenean koko aragia urarekin eta birrindu iten da, eta hortik ataratzen den, kako txartean, esnea. Gero platerak eta nik ikusi ditut, olako gozaltzeko bolak eta lehortu itxen dabe, eta... Honek zein zan, Ferran Adriak ero bat zeukan plater bat, postre bat erusteot, ikusi nun, olako koko ale baten erdian atatzen zutela. Koko irina daukagu. Koko olio. Orduan, koko batek emankorra bada. Eta koko azukrea. Beito, lengonean aipatu dendola. Koko azukrea ere oso osasuntxua dela. Orduan, koko batek jokua ematen du, eta elikatzen du. Gaina, koko ura, horko Pazifikoko gudan, 1991 eta 1995 bitartean, koko ura erabilizan, hor transfusioetan, plasma transfusioak egiteko. Koko ura erabilizuten. Orduan, erabilpenak pila bat, eta jateko ere balio du. Pitxiak, jateko, baina, jakin ibida zela moztu, behitxu. Fruta dendan, egon zanoran denboraldi bat, ekartzen zabiena, ez asko, baina 2 edo 3 ale aukitza izitxusten beti. Eta nik esan nahi, erosiko tolan probatzeko, ez? Bitxu, zabaltzeko lehengo izan zan... Osorik erosin duen? Osorik erosin duen. Orduan, horako YouTubeko bidixo baten. Baina maiuakin jo bizan 3 punto estrategikotean. Gero, zabaldu inbizan hori laban batekin. Gero, kanpoko aragisa atarateko lan, ostrak izango bazien moruan, olako laban batekin olan palanka iken. Pentsau jaten, hain deserosuen, nagoela berriz erosi gero. Nik, beto, goratzen naiz, gu txikitan pare bat aldizero, nire amane, nire izebak, nire amane izpak zeukan orkalpen, Benidorm rondoan, etxia zeukan den. Eta pare bat udara ara joan ginen da, nik orduan ikusten nituen, ondartzako paselekuan, kokoa saltzen zutela, da, iruditzen zitzaidan esaten, hori zoragarri egon behar da ez da, izan. Behin probatu nuen, bai. Dios, lehorra iruditzen zitzaidan, ze hori egia da, badaude, koko olakoak saltzen dituztenak, freskoa bada eta, jateko ere koipetsua da, azkenean kokoak koipea dauka eta xamurra da. Baina badaude batzuk, izango zituztela, moztuta, ez dakit noiztik, lehorra, eta nik januen ura, dana are moduan aguan izi zain, esan nuen, letxe gorzetxa. Hau ez dago jaterik, esan nuen, hau da kokoa. Eta ordutik izan dutolan, egia da, izan dutolan, erdi kruzauta, eta eskerrakero koko palmerak armatu ziela, zerbait interesgarria, eraibilpen oso ona eman zaiola hor, gu gaur txorienen, dauzkagu, gero, baskalduta gero... Persianak. Persianak, kokoarenak eta txokolateana. Txokolateana gaur egungoa da. Betikoa, klasikoa izan da. Kokoana eta gero marmeladarekin. Hau, gero burruka egongo da. Eta hori, baskalduta egongo da, baina,
hor usten ditut. Bueno, postrerako, baskari danek bidaue postria da gainera. Nik ekarri ditxu danez, txerri masaia, gero zigorrek zurrukutuna. Ez? Orduan bide dugu zehose, bueno, zehose gozuakin bukatzea. Menu aldatu hartu, igual, zurrukutunatik hasiko gara, zerbait harina, zurrukutuna oso harina da, garai batean non gozeterik ez zegoen, da jendeak janari harina jaten zituenean, zurrukutuna, gero koko erarekin hau ere pixkat geratuko da, normala baino pixkat, bueno, esan dezagun, astunxaua, ero krematxua, bai, bete gehiago ingo digu. Eta gero palmera, ero nahi dute esan persiana, oso ondo, ezin da ezer geizkiatea. Zerako goxua, guk hemen gabiz, barazkixak erregozten, ez ointxe bukatukot, joien, tipulak egin dozta gora, negarrez azebinaz. Tipulak egin bukatuko, sensible jartzen az. Vegetalista da. Gero, jengibriakin, bai? Eta gero hasiko gara bai arroza prestatzen. Nik ekarriot, hori arroz luzea. Eta ekarri inot, zetxorien eralduna esenean pentsetan hauen hemen basauela. Bai, zaten ditugu hor, atzean pixkat daneti. Hori da. Uste izaten du, egoten dala. Baina batzutan, hori ez, batzutan ez da egoten. Eta, holan, anekdota bezala, gure zuzendari jaunak, sukaldaritzako programa bateko zuzendari batek, ez da, badaukatzu hori arroza, risotokoa, berdina da, beraz, esan dezagun... Ez du berdina da, esan du, hau daukazu, ezin duzu erabilit. Ez, hasi aldera jo naiz, nahi duten luzearekin, ero basmatiarekin, eta... Egin arroz bat bai, egin dezakegu, Alberto. Egin aldugu risoto bat ere onerekin, oso goxua geratuko zaz. Baina gaurko arrezetarekin, ez doa inondo. Naiz eta, jente gehieno gustora jango benulkela, berdin. Baiet. Eta gauzia da, olako plateretarako, edo kurriakin, saltza asko daramaten platerekin, niri geixa gustatzen jatbeintzat, arroz basmatia, ze daukan aroma, eta azkenean solteago geratzen da, ez dakit, niri gustatzen jat. Pentsetan gat, atsegin haua. Risotuak azkenean, esan duguna, almidoian kontuakin eta eskozbe krematxua geratzen da, orduan honek badaukan ez saltza, eta gero, hola no arroz oso krematxua, ni kombinazioa nahiagot... Hau da, gaurko errezetan kuskusa ere horratzean bazegoen, eta Patri nahi duen emaitzarekin da kuskusa ia hobeto zijoan. Kuskusa datorren azien erabilibio martitzenian. Orduan, ez errepikatzea arren. Nik biharko koko, astelenerako, zen batek arrezu? Koko edaria? Bai. 400 mililitro, hor dauzkat 200? Ero zin barko dudala, ez? Zatzean ez da hor, ez? Beti egoten da latan bat erorratzean daulan. Daukau, ez? Ez daukau. Bueno, jengibria... Aztebukara hor daukago, eta erosketak egiteko denbora sobra daukat. Jengibria kasu honetan, jarriko usati txikitxo bat, eta holen moztuta, bebai aldozue birrindu, baina gero gukau saltzia, birrindu inbidogunez be, holan zati txikitxotan, da holaxe, listo. Bakizu, ontxe ni hortu kontuekin da zina zela, da ontxe hortua jarri biotela etxian laizter, eta bat alokatzeko nabiela, da, hortan. Baina hortin ja lanian azteko asmokin? Hortuarekin? Bai. Osa, ja udan... Hortua prest dau, Bai, bale, ja zebaz, bale. Osa, hortua prest dau, ze nik erosiotzetenei, etxia ja hortua zaukien. Eta martxan zaukien ja? Bai. Zuzor, jasotzera? Karo. Nik ekaino bali. Hau da, baserri jarra ona. Hola, behar da, nira mari esan behar diot. Ze letxi biltzen danan, niz-takizetako pasatzen dudan rota bat horretako lana zetako hartzen ditudan? Jaro, txikitxua, eta esan duztan batek, jarri biozu golan neguan zenik esan dutzen, karo, udan nik errexaldera da tomatiak eta piperrak. Letxugan bat, edo, zehose errexa. Eta, errexa. Azteko holan. Eta esan dugu, baina neguan ez dakiz ze jarri, eta batek esan duztan, jarri berazkatzak, eta jengibria ze hori jarri joan duzu da bakarrik azten da. Jengibria hemen azten da? Anik ez dakit inor... Esan duztan, baietz, hasiko da, eta nik esan da, zein gondika inbeste jengibrekin, ja supermerkatuan erosten dutenian da, holako zati txikitxo batekin, gero etorten danakin, esaten do, ze demontra ingot honekin, da beti infusiotan, hortuan zetako hasi biot. Patri, nik gogoratzen naiz, duela iasko denboraldian hasi zen Patrizia Biteli ezagututa eta egin zituen errezetak ezagututa eta ikusita, kalabaza ezin da falta. Baina kalabazak leku pila babia da? Kalabazak leku pila? Bueno, esan hasiko da, eskin bastarren lurretik hasiko da. Zenbatek hortu da ekozu?
A ber, txonienekin neurtuta holan... Ba, izango da, ez dakit, honen doblia. Ah, vale, kalabaza ez. Hortutxoa. Bueno, hortuan. Vale, Ez da hortuan. orduan... Aizu, ez usto, ez unik, hainbesteko jarroina Bueno, daukatela. porrienaz. Porru batzuk, ni sartuko neukez, azelgak ere, bueno, zerbak ere, zerbak ere ondo hasten die, eta... Erremolatxak. Bai, ni erremolatxak... Txerrik jarri bara itxuzu baita etxean? Ez. Ah, orduan, erremolatxak... Ez dakit, bai, egia da, baina, zait, kalabaza batekin badukazu, gero, ez? Urte erdirako, iso, edarrak ataten bai, egia da, kalabazak guk etxien beti sartzen dugula, eta guk hortua oso ondia, oso ondia, bueno, aitxik eta amama hortutik bizizien, baratzetik bizizien, eta guk gure hortua banatu du lehen guzu guztien, osaba guztien artean, eta alan be, amak, sobera daukate pila bat, hor plastikoakin estalitero izaten du, eta behar eta esateatzeko, baina... Bueno, ondo ematen bajat... Ez da egizu. Gozandirik ezingo duzu. Ondo ematen bajat, hortua, bat alokatuko, 60 metrokoa. Hori da, lehenko hasi, hori da. Lehenko etxekoakin hasi. Hasi, etxekoakin txikia. Ni sartuko hori, perresila, holan, nik, bueno, holako eskaia eta holako gauzak eta, erromero pixka bat bai, ez du gerrarik ematen, eta gainera horre hongoa. Eta gero, ez dakit, bela, ez dakit, 3-4 gauza. Bueno, zigor, hementxe, ura irakiten, berez, ontxe gehitxukot, arroz luzea. Hemen daukat, 3 ura, eta arrozana bat gatza, eta hor egongo da... Bale, hau lan garbian ezer gabe. Bai, 13 minutu, gutxi gora bera. Eta hemen txea euskabia barazkixak oso gorritxuta, berez. Hemen egin gau. Irina, koiarakada bat, hau egin gau, loditxo. Eta putxoa da... Olio guztia txupau da esan. Hau da, azkenean, hemen hitz egiten duna rusa, bexamel bat eroiten duenean, bueno, oitxura hau hartzea, holan, gixatu bat eroiten duenean, zurgatzeko hor pixkat hor dagoen olioa geratzen dana, gero gainean ez geratzeko, honekin egiten duguna, rus bat azkenean, gero botako genioke, bueno, alkola botatzen diguna, kasu honetan txuria, nik txerri masaiai beti txuria. Beltza inoz egin dut, garagardoarekin bai inditut, normalen nik txurizalea naiz. Eta aia behia nahi, beltza. Bai, nik txarrexanakin itxun joan zen hastien etxen, eta baltza botan otza, baina, bueno, aldatzearen txurixa botakotza. Beraz, irina xurgatu dau, gordine zaporia beken du jako, beraz, ointxe. Txurixa? Hora, hone ingotzau, apurua sua jeitxi, eta hone ingotzau, sua igo. Azkenean honek bide dagoena alkola lurruntzia. Askotan esaten dugu alkolan evaporazioekin eta biruzkina komentarixuak eta esaten dutzu dugu. Honekin ez da arriskurik zehau azkenean 2 orduz egongo da plop-plop eta kosinatzen, beraz hemen lurrunduko da, lurrundu bide da isa dana. Ez daki dana izango da, baina bai, isa dana. Orduan, ontxe, behitxu, izango da, lurruntzen da biela, momentua kurria gehitzeko. Gero, makillajean ninguela, Jessikakin, tokau jat gaur, eta galdetu ez da, jota, zela itxeitxu zulan kurriakin. Eta esatza, kurria gehitze gotzat, hasieran edo kosinatzen dauzen bitartean. Eta berak beti kurriak gaitzen dauela bukaeran, hau da, oiasko itzen dauenean, oiaskoa kurri erara, oiaskoa, koko esnea, eta bukaeran ja kurria. Eta utzian ero pasta erabiltzen du? Ez, hautzian. Eta orduan, ez dakit ondo disolbatuko da edo ez, niri gustatzen gat beti, barazkixak erregosten gabizenean, azkenen zapore gehiago hartzen dago. Alatabe, koiaratxo bat bautakotzau eta 4 pertsonan dako razioa izango da, beraz, eta gero gainera arroz txurixakin joango da lagungarri bezala, beraz, ez da holan zapore oso fuertia izango. Eta koko edaria daukala. Horrek, jetxiko dio pilat, eta bai emango dio, noski, kokoan zaporea, azkenean, nik uste dut errezeta honetan, pixkat hori bilatzen dela, ez? Bai, era ontxe. Toke asiatikoak kokoa eta kurria hartzea. Hori da, eta zuek nahi badozue, ez dakit, kurri zapore gehiago, aldo zuena da, marinatu lehengo txerri masaia, ez dakit, koiarakada bat kurri eta olixuakin, zapore gehiago hartzeko, baina nik pentsatu dut, honek emoto dut zala holan zapore fin bat, eta ez da hola faltan holan gehiago. Ontxingo, gure txerri masaiak.
hementxe gutxinaka gehitxu, Bai. eta ingoguna bebai da estali, urez edo saldaz. Nik ura botakot kasu honetan, baina, bueno, salda bebai, aukeri egongo zen. Eta gero bukaeran doa esan Altxo duzu, ez? bai, Bai. Honak bere Oso ondo. danak. Bukaeran zer? Bukaeran koko lehen esan duzu, laurpenean, ez? Koko edari azkenean izango da, gero saltza Hori da. dana egin daudenean, birrindu eta koko edari erogota. Hori da, orduan ontxe behitxu, hau, estali ingou, Vale? eta utziko kosinatzen esandakoa. 2 ordu edo 45 minutu lapiko askarrian. Arroza eina dagoenean eta txerri masaia bere puntuan dauzenean, bueltan etorriko gara koko esniana Oso ondo, ikera. bikain. Bueltan gara eta horregatxik arroza eina, hementxe baztertu ditugu txerri masaiak eta hementxe daukau saltzia. Esan galdera. Patri, lehen txerri masaia dana betetzen zabien, ze gertatu zaie? Karo murriztu itxen da, zigor. Urak endu jake, bakarrik aragixak geratu. Ja, lehen esan dugu, 2 izango ziela razio, oin ja 3 behar du hemen. Bai. Arroz gehiago jan beharko dute. Hori txipiroik bai pasatzen da, nik kozinatu nitxun lehenko aldixan, oan txipi pelaio horrek, esan hauen, bueno, erosiko ditxu 6, 7, Ja. Razio bat. Bai, txikitxuak. Bueno, hemen txe, koko esnea, barrura, Vale? eta hau ingo birrindu. Gero, birrintzerakoan bebai, nahaziko aragixakin, eta hor aukiko, bueno, guk nahi duguna. Aldogu auki 5 minututxo, aldogu auki 15 minututxo bebai, holan, murrizten, apurtxo. Vale, nahi duguna ez, Patri. 2 ordu, beste 2 ordu ez utzi mesedez, orduan ja, izango zen razio batean gatuko litzaiguke dana, eta dana ondo mamurtuta. Bueno, hemen dago, liburu baten inguruan itzein behar dizuet, hemen dago Andrea Sorinas izeneko idazleak atara du olako liburu bat, eta izena ja da nahiko potentea. Elikaduraren industriak zuk irakurtzeirik nahi ez duen liburua. Ahí ba. Orduan, Beraz, bueno, imaginatzen zuen nundi doan, ez? Egi inkomodoak esate ditu. Gurpila bat ematen du. Berak esaten du, hor Espainiar estatuan, 140 milioi euro ematen ditu. 140 milioi euro? Bai. Ez, 140 milioi euro ematen ditu. Gehiago diok. Bai, elikaduraren industria. Bueno, bai. Bai, orokorrean, ez? Orduan, zema gauza, eta gehiena, azkenian, zer da, ez? Honek ultraprozesatuak eta daude tartean, ze hoie bai ematen dute dirua, horrek ematen dute dirua, asko. Luzoker bat, ero letxuga batzuk, ero barazkiak eta landatzeak horre dirua ematen du, ondo gutxi, baina, holan, irin merkeak eta azukreak eta olako horrekin lortutako nasketak eta diru asko ematen du. Eta, hor, beti esaten dana, bakotza jakingo du zer jaten duen, hor bakoitza libre dalako, jateko nahi duena, baina beti jakin da, ondo, ez dakit, liburuan ni uste dut interesgarria dela, eta gaur egun, elikadurai horrenbeste garrantzi ematen diguna, ez du ginoko sinatzen, legunean batek esaten zuen, lehen garai batean, etxean nekatuta gaur bezala iristen zen jendea, lan asko indagero, eta zein behar zen duen? Hartu afaria prestatu behar zen duen, nahi eta nahi ez, prestatu behar zen. Gaur egun, aukera pila badago ez prestatzeko, patata tortilla pakete bat zabaltzen da. Patri, holan da. Baina lehen bebai gauza errexak beba zauzen, da lehen batek espanan, igual, nahi zaben kozinatu da, itzen zen, zehose plantxan, txerrixolo. Baina lehen ez zaukaten ezer prestatua. Nahi dut esan, gaur egun saltzen da moduan. Pizzak bakarri 5 minutuan labean sartu eta prest daudenak. Janari nahi duzun guztia saltzen dute, labean berotu, ero mikroin labean berotu eta jatekoa, ja. Prest daukasun, ez duz zerrein behar. Hori lehen ez zegoen, orduan, lehen oso negatu eta etortzen bazinen zuk esan duzuna. Xerra bat plantxan egin, ensala bat onduan, eta listo. Baina gaur egun ez da hori ere, ze badaukazu. Beste aukera daukazu. Orduan, hemen urte batzu barru, ez dakit. Nik pentsatzen dut jarraitzuko dola kosinatzen, eta batez be, zehose dauka kosinatziak, ez daukana bestiak, dala, emoten dut zula, ez dakit, lasaitasuna eta meditazio puntu batera heltzen da bebaira naiz, eta oso nekatuta egon, nik lehen gogonean, antxoa batzuk erosen itxun, 580 euro kiloa, merke, eta egon nintzen hor garbitzen, tripak, ezurrak kentzen, ez dakiz, eta nire gauzetan pentsatzen da, danez lan bat mekanikoa da inbeste antxoan aukanaz, ez dakita pentsau jaten,
nentorren oso urduri holan kaletik, eta heldu zen puntu bat, erlaxatu ninitzela da. Eta kosinatziakin pasatzen gara, eta jende askori be, bai. Jende askori, baina eunekoan zenbat da, Patri. Nik euneko handiagoa ikusten dut, bueno, ni baki sortan oso negatiboa, nitzela. Jende handia gehiago ikusten dut, besti guztiz kontrakoa, eskatzen dituzten antxoa jalba da garbituak, eta ez dizut esango irinetik eta arrotzatik pasatuak, ze horrela ere saltzen dituzte arajetegetan. Saltzen dituzte. Irinetik eta arrotzatik pasatuak? Saltzen dituzte, ja. Bai, saltzen dituzte. Pasea sumese zigor, Plater... Aukeratu zazuzuk, zein nahi du berorrek? Txui xorri. Txuria, bale. Haundixa da. Bueno, bestaldekoa, Patri, zoritxarrez gehiago dira, zenik inguruan jende asko ikusten dut, esaten dut. Nik, kosinatzen dut, jatea derrigorrezkoa dala. Ez zai gustatzen. Eta da, zoritxarrez gehiengo handi bat. Baina, bueno, danetatik egon bida, ez? Bai. Eta bestela, guk hemen txorienen jarraitzuko kosinatzen, eta zuei, entretan itzen, baina bai, noixean behin inspiratzen da esaten dozue, bitxo, indala, espaldi ez dutela txarri masail batzukin. Ideia emoteko, etxien eitzeko. Ikusi oso hemen, koiariekin bertan, desegin itxen diez edauz, bigunak goxo-goxoak. Orduan, arroz apurtxo bat oinarrixan, eta jarriko, gure errazio izango da bi txerri masaiena, bi gara, eta bakoitzan dako bat ingo, eta gero saltzia, esan dut zutena, geixa bitxen dut, eta hau gero gordetzen da, haragi bola batzuk egin biozuela, saltza horrekin. Hori, zainzuri batzuk, saltziak egin bebai aldoze gauzatarako. Hementxe. Eta hau da, plater bakar moduan ero balio digunekin. Bai, perfecto. Nahi izan eskero barazki batzuekin aldamenean laguntzeko, baina, bere hortan ere, nahikoa. Oso goxuak. Eta hementxe gure txerri masaiak kurri erara. Orduan ez daula banik bier, ez? Ekusita nola moztu duzun, nik uste dut. Horrengo saltzia nik nahi probalan arrozakin. Nik dana, espada. Oso goxuak. Oso. Ni gaina hau, birrindu holanda. Hor, harakin batek esaten da. Horri ibiltzen direnak genetikoki animaliak eta holan pixkatan altzen. Hombre, ez aio ondo iruditzen, baina atarako balituzkete behiak eta hori, bi masail bakin beharrean laukin, beraiei hobetan molidak. Lujako guri notizia kokotxena, ointxe hau dauzela. Kokotxa pilo bat dituzen erraiak. Gaizkizar. Horrelako, zapore esotikoetatik gure zaporetara, eta orain klasiko handi bat. Zurrukutuna. Aurreratutakoa, azkenien zurrukutuna bat ingo dute orain, plater trinkoa nunbait badago, zurrukutuna da. Eta niretzako zurrukutuna da, azkenien berakaz sopa bat, baina makaia bakin. Hori da. Oinarrixa bardina, baratxuriak, sopako ogia ja moztuta daukadana, hemen piper txorizero harakia ekarri dut, tomate saltza pixka botatzen dionik, eta listo. Bai? Simple-simplea da. Baina hori bai, betetzen du asko eta prestatzen oso erza da. Nola ingo duen? Lapiko batean, olibarekin, baratxuria eta pipermina gorritu ingo ditu. Atara ingo ditu eta hor makaia bat sartuko du. Makaia bat bere gelatina ateratzen duenean, pil bat ingo du, eta bertara sopako ogia gehituko dugu eta ondo txigortuko du. Piper txorizero haragia eta tomate saltza gehitu, ondo nahasi, saldarekin busti eta ordu betez egiten utziko du. Inda dagoenean, arrautza batzuk bertan galdarreztatu eta zerbitzatu. Orduan, nik hemen, aurreratzeko bakizu gero pil bat egin behar dugunez hemen, ja dagoeneko baratxuriak eta gorritu ditut, eta komeni da olioa epeltzea. Olioa beroa izango bainun, gero gelditzen ibiliko konitzen programa, eta ez genuke ikusi. Ezin da. Pil bat egitea, ezinezko enoa esaten, baina ja berez epela onda kosta egiten da, ze kontutan izan hemen, zurrukutu nahiteko, ibiltzen dira honek tal itxusia, gero horre mamurtua dagoena azalik gabe, eta orduan honek gelatina gutxia dauka, eta, ja, beri hau loditzea kosta ingo zegu, baina, zerbait atarako da. Zurrukutuna, izango alda, igual, Euskal Herrixen dagoen hitzik politxena zurrukutuna, zurrukatzen duzun sopakotuna. Zurrukutuna zuestituko dugu goxo-goxo, zuestitu.
hori ere, norbait iolean ezatea hori oso politia da. Goxo-goxoa da. Eta bueno, bada, errezeta bat olan, aintzinako betikoa, etxekoa, gure aitana amonek eitzen zabiena, bere soberakinekin, sobratzen zan olan ogixakin, soberan zauen, bueno, rain puxketa olan, zigorrak esan dagoena satarrenekin, edo, bueno... Makaiaua. Arraina holan esan da, beste batek makaiaua. Bai, makaiauan satixak honek, beraz, bazan olako errezta potentia. Lehen kamara atzien komentau dugu desagertzen da biela, eta makillajien ninguela gaur goixien, esan dut, eta bitxu txarri masaiakin goitxugu, Jesikari, eta gero zurrukutuna. Eta hori zer da? Ezaben sekula bez entzun. Hala. Pentsaut. Berez, bada, holan, gure errezetegian, badauen errezeta bat, baina igual, ez dara hain ezaguna? Nik uste dut oin bertan, betiko, zuzeneko programa hauek, gero elkarrizketak hartzen baituzte kaletik, gazteak, eta gazteak esaten dudanean asko, 30 bera esan aldut, jende askori, zurrukutuna, ez dakit, olako, itzjoko bat olako zerbait? Ingo proba, atarako gara holan inkesta bat itxera kalera? Bueno, askok, baina ziur, askok ez dakite da, Patri? Zurrukutuna zer dan, Igual ez, jakingo, ez dakit. Nik oindala gutxi proba nauen Hernaniko Altzueta, sagardote gixan. Bai, sagardote emoten da? Bai, beti menuan hasienan holan olako txupito bat atalatzen dabe. Abitu. Eta goxua dau. Berez, bai, baina ez dut ezagutzen oran jatetxerik hori zerbitzatzen dagoenek. Oran kartetan eta menuetan. Ja, baina da, berakasopian usan zerbitzatzen dugu. Zerbitzatzen dut ja, bai? Etxien afaltzeko lan, ez? Eta egia da, gero, betiko klasikoetara junda. Oin egia bada jentea, jatetxetara juten hasi da, eta menestra eskatzen, babarrunak eskatzen, garbantzuak eskatzen, holako gauza, bai, baina... Helduko da. Bai, ez dakit. Hau, azkenean, ikusiko, emaitza da, azkenean, esaten dana hartu, goiara holan sartu, eta holan zutik geratzen den horietakoa da. Hau da, plater bakar moduan, merke-merkialen, eta tripa betetzen zuen horietakoa. Sopako ogi oso bat erabiliko dugu errezeta hontan. Orduan, hau da, trinkoa ez, urrengoa. Nire txian itxen die bi berakatz sopa mota. Bata itxen da, betikoa holan, likido xamarra dana da rautzekin holan. Eta gero itxen da bat oso antzerakoa dela, zurrukutunan testuri, hau da, putxoa lodixaua, sopako gixakin da, dana berakatza sopa, baina lehorra. Niko txian niko lehorra iten dut, nire desan ogia desente botatzen diot, eta gero gainera, hor komeni garria, gero alaskarekin, ogia egiten doan enean, hau nik ordu bete egiten dut, hartu eta apurtu. Noizi hemen hartu eta apurtu eta ogia azkenean geratu behar da, molako papilla lodi bat, zeinek, ez dira, zaporea gehiago hori, baratxuriak nik hemen buru bat erabili dut, baina badauzkate hor errezetak eta ni pila bat, nun bi buru baratxurienak erabiltzen diren. Eta batzuk nik gero ez dut jartzen ja, baina batzuk egiten dute hau hartu, labanakin txiki-txiki moztu eta barrura sartu. Orduan, oin, hau itzaldi marko zen, eta itzi behar dugu epeltzen pixkat, eta gero, honek pilpil bat itxeko garaian, ezin dugu irakiten, itxainin behar da, pixka jetxi behar da. Orduan hor, nik esatu dena beti, hori esaten dena, pilpila asmatu zen, zutan utzitako zerbait, eta loditu zen, zutan esan utzi, nik uste dut egin zutela makaia utzi zuten hor eskina batean, eta itxasoantzi batean esaten da, olako teorien bat badago, non itxasoaren mugimenduarekin, hor bere gelatina nazten juntzan pixkanaka, eta ikusi zuten olako saltza lodi bat atara. Hemen truko hon bat izaten da, beti ur pixka botatzea. Pilpilo batin behar baduzue, gehitu diozu gura. Orduan oin, honi, utziko dugu pixkat, Patri, zegero ia dana zuzenean ningu dut, utziko dugu pixkat epeltzen, zerituko nez, pilpila. Ez da, zeta pilpil perfektua geratu gara. Piskatolan batzen bada saltza nahikoa da, zegero hemen dana azkenean puskatuta doa, gehituko diogu eta ero jarrituko du eta zuzenean ningo dugu, errezeta. Adaskarekin hasi naiz, piskatolan saltzatzen da, momentu batean pilpila egin da, hemen gaina berdin zaigu apurtzea, gero dana mamurtuta geratuko da era bat, orduan honi, berriro, zu emango diot, eta gure ogixa barrura oin, ondo,
bustiko dugu gure pilpil horretan, eta ero, piper txorizero haragia, bestela 6 piper txorizero gutxiro era haragia, hau bakizu hidratatu ondo, gero haragia atera eta bertara bota, eta tomate saltza hori, 4-5 oilarrak ala, ero. Oso ondo, eta gero, salda edo nik pentsatzen dut garai baten botako zatzera ura, ez? Ur berua, ero, ni salda. Nik aragi salda ere aragi salda, ez? Batzuk arrai salda, nik aragi saldakin gustatzen zain niri. Oso ondo. Bukatuko usaioa albiste bitxi batekin, eta badau Bretainian nekazari batzuk, nun asmatu dauen arrautza oskolakin gauza bitxi bat. Ze itxen dauiena da arrautzen oskola hartu, eta oskola eta mintza itxen dabe lehortu, eta gero baetu, bihurtu olako hautz baten, dala talko hautzan antzerakoa. Eta gero hori nahazten daue ostra maskorren hautzakin, eta itxeitxuste olako ontzi batzuk diela oso jasangarrixak, ekodiz deitzen da enpresia, eta azkenean aprobetxatzeko, arrautzan oskolak egisa esan, pila bat gastatzen ditugu, ez? Astian, zuk pentsauzen bat arrautz jaten dituzun, eta horrek, sakarrontzira joeten di. Orduan, etekin bat ataratzeko, eta ontzixak bebai, eitxeko lan eko jasangarriak. Abeio. Berez, ideia poritxa da. Eta bakitzu lehen, saioan hasieran komentatu ni bebai, hortu kontutan abilela eta. Bai. Eta orduan, lehengunean ikusten olako bidixo bat, arrautza oskolak zelan aldituzun erabili hortuan eta zetako. Erabilpen bat emateko? Bai, erabilpen bat emateko. A ber, ze aurkitu eskurtik? Behitxu. Nik oin joni, dana ondo erregozita, tomatia eta hori, oin niko duguna da, behin erregozitakoan, salda botako diogu, itxora era pixkat estali arte, eta listo, gero egosten utziko. Oso ondo. Behitxu, daukie, kaltzio pila bat. Orduan, erabiltzen die, ongarri bezala. Ongarri bezala nahi baditxuzu erabili, lehenko inbidana da, egosi edo irekin aldi bat emon, horako, dauzkan somorrotxuak edo kentzeko. Gero, ondo eotu, hau da, hautsa bihurtzeko, eta hori ongarri bezala erabili. Gero, plaga batzundako, adibidez, barraskiloak izaten baditxuzu letxugetan, alditxuzuna da, arrautzak hartu, apurtu oskolak, eta esatia hundixetan. Eta honek, jartzen baditxuzu, adibidez, landarien ingurunian, igual barraskilo ez jakain beste gustatzen, ze horrek punta sorrotza daukie, eta orduan itxendi hurbilu da gero bueltia emon. Hori irakurri izan dut, gero komposta edo humusa itxeko da, balitxe da, ez humusa jatekua, humusa hortuko ongarrixa. Eta infusio bat bebai aldain, 2 litro ur, eta 6 arrautza oskolekin, eta gero hori urestatzeko erabili. Azkenean kaltzioa dauka, fosforoa, magnesioa, eta bebai landirrindako ona izango da. Beraz, eta gero bebai ikusi dut, honek asixak azteko, hasieran batzuk aukitze dituzte olako plastikozko katilutxuak. Eta honek bidixoko tipuak itxen zabena da, arrautzen oskolakin, horrein lurrez bete, eta hor jartzen dituen asixak. Eta holan golan azten zin, da gero, aprobetxatzeko apurtxo bat, ez? Arrautza kontuak aipatu dituzun horretan, nik hemen, bapatian, zurrukutu nahi da, hemen holan bilakatu den. Hemendik ona zenba denbora pasada? Ordu bete. Ordu bete, eta esan dako, noizean behin, adaskarekin, gero, hartu eta apurtu imar da, horrelako, papilla, pure lodi bat lortu arte, eta oin hemen, bi aukera, arrautza frejitxu eta aldamenian jarri, galdarrestatu, ero bertan, bebai, inaldi jo horretako, ingo dugu olako zurotxu batzuk, hemen etxigorera sartu alizateko, eta ingo dituguna da gure arrautzak bertan sartu, tapa jarriko dugu, eta hemen galdarrestatuko ditugu, bereie kozinatuko dira, poliki, hauek zetako behar dituzu, barrazki joan dako... Bai, horturako zuk orde. Nik ordeko izuzu, bale. Erabliko ditugu, gero txorieneko hortuan hor jarriko ditugu. Bale. Eta guk eserrez, honi, tapa jarri, eta irakiten azten denetik 5 minutuan, ikusiko duzu, zuringoa hemen konbenia, zuringoa egin dataratzea, eta gorringoa aldan einean, gordina, ez? Batzuek bebai, irabiatuta ere botatzen dizkiotia, baratxuri sopai moduan. Baina, hori zuek ikusi, kontua da hau janda gero, gauza gutxi, Gero postea dauka hori, persianak. Bai, persianak galeze jango itxula zain. Mitxo
harrapatzen hauzu hemen, zerbitzatzen, gure arrautzak egin da, zurrukutuna zer esanik ez, eta probatu du pixkat, eta pikantea gora etorri naz, eh? Bai, da esateko moduan. Alberto, pikatu iten du. Gaur... Ogisa, putxu bat, ez? Zondo etorriko zen. Bueno, ogia berak desente dauka. Bueno, hori egisa. Sopako ogi osoa jarri du. Ba, hemen daukazue, gure gaurko, bigarren errezeta, klasiko handi bat, asteburuan prestatu behar duzuena. Zurrukutuna. Eta sopa bat, sardeskakin jaten dana. Koiarak, ni bakizu oso koiara salean, azela, Patri? Bai. Ni oso koiara salean. Oso koiaria. Ba, eskartuko nitu, behitu. Ni goiara pila bat erabiltzen dut. Agentia za, hori zelan jaten duzu goiararekin? Ba, bai. Etora dien, txegorringua... Hortator, ez? Bai. Puntua, hartu diogu. Ze ona. Eta egia da bitu, sopakoa kostatu zait aurkitzea, ez? Okindegi guztiek ez daukate gaur egun sopakoa. Okindegi dienak bai. Baina eskatuz gero badaukazu. Ze ona. Ze goxua. Sobratza batzu igual, taperren bat eraman gotetxera, Azte hori dana? Hori dakuzo? Nik hau got. Jaten txartu etorriko. Beraz, azte buru hon pasa, eta gu azte denean bueltan izango gara, hemen zuezago. Ondo izan, agur.